Bilboko aurtengo aste nagusiak garrantzi berezia emango die euskal kulturarekin eta kirolarekin zerikusia duten ekintzei. Horretarako 100 ekitaldi baino gehiago antolatu dituzte. Aurten, Bilboko aste nagusia euskal kulturaren erakusleio zabala izango da. 100 ekitaldi baino gehiago eskainiko ditu, denak helburu berarekin. Gure ohiturak, kirola eta gastronomia babestu eta indartzea. Urtero bezala, estropadak, irikrosa, herri kirolen txapelketa eta erakustaldiak eta pilota partidak izango ditugu. Pilotak jendartean duen harrera aintzat hartuta, Euskadin duen jarraipena oinarrian, aurtengo aste nagusiaren egitarauak Lasoa erakustaldi bat eskaintzen du hemen, Plaza Berrian. Erakargarria zalantzari gabe, kontutan hartuta, gero diren euskal pilotako modalitateen artetik, zarren azari garela. Horrez gain, gastronomia lehiaketak ere antolatuko dira. Areatzan eta Aldezarrean, gure folklore eta kulturaren erakusgarri diren hainbat ekitaldi izango dira. Egunero, dantza talde baten erakustaldia izango dugu Plaza Berrian. Eta beranduago, larrain dantza, guztiak bertan gora eta behera ibiltzeko. Txistulariak, txalaparta, erraldoiak, euskal giro aparta, Bilboko konpartzen kolaborazioari esker. 9 egun dituen munduko aste bakarrean lo egiteko astirik ere ez duzue izango. Ekitaldi pila bat izango dizuelako aukeratzeko.